Kaixo, Indar. Apa, kaixo. Kaixo. No zen agate? Agate deuna, Sizirako neskato bat zan. Eta han, bizi izan zen, senatu bat, nagusi bat, berarekin ezkondu nahi zuena, baina ez zuen lortu. Orduan, bururatu zitzaion torturatzea. Eta horretarako, bularrak kendu zizkion, eta gero zutera bidandu zuten. Eskerrik asko. Bai. Kaixo, Ariane. Kaixo. Zergatik abesten dute makillarekin bespera eguna? Agate bezpera egunean egiten dena da makillarekin, joten da lurra, eta horrekin lurra esnatu egiten dugu. Urrengo ustak edo urrengo hortuak fruituak hartu ahal izateko. Sei